gara sin kuartel konpartza antimilitarista. Orain dela lau bat urte hasi ginen ba indabetan parte hartzen, ze tokatu zitzaigun irabazi genuen koplien saria eta sarien koplien sarien garaikurra da putxera. Eta orduan ba horren arira hasi ginen parte hartzen indaben lehiaketa honetan. Zein den sekretua? Ba genero ona erostea, indabak gau egun bat egon behar dute uretan biguntzeko. Eta gero da, hori da, apurka-apurka egitea, ikatzo ona izatea, brasa onak egiteko, eta vigilatzen egon, mugidu ondo, ez daitezela indabak apurtu, eta batez hori, genero ona. Da egun oso polita, ze gainera urten egiten duen eguraldiarekin, ba, are hobeago da kalean egotea, gure lagunekin, jendeartean, giroa egotea kalean, eta batez be atzo zen egun gogorra, guretzat konpartzen zat atzo egun gogorra da, ze lan asko da, eta gaur da egun lasaiago bat, da hori, gure artean egoteko. Hemen gero bazkalduko dugu, maila jarriko ditugu, eta hori, eguna basatzea. Ez dut uste jabaziko dugunik, oraindik asko falta zaigu ikasteko. Sekretua, ez dago sekreturik. Hori indaba, guztia dakau indaba iaia berdinak, bagitea egosigo, apurka-apurka eta, bueno, lastanaz eta ateratzen dira gozoak. Hasi ziren eti aztena guza edo nauteria, bueno, emitik gabiz indabak egiten. Beti zuk aldaritzan. Bai, goizoko giroa, hori da guztokoa. Gau ez garen ez ateratzen batzu, ba, bueno, aterako gara goizeko giroa. Hori da gauza bat ikusteko, benetan.